pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Ipuina puskatu zuen aurra. Udaberriarekin batera, ipuin kontalaria izeneko pertsonaia iritsi zen herrira. Udaberri guztietan etortzen zen urtero. Herriz herri ibiltzen zen, istorio ikaragarriak kontatzen. Esaten zutenez, 1000 ipuin baina gehiago zekizkien. Batzuk asmatutakoak, eta beste batzuk arbasoengandik jasotakoak. Gainera, esaten zuten askotan bapatean asmatzen zituela. Hitz batzuk esan eta gero horri jarraiki ipuinak asmatzen zituela. Adibidez, bazen behin 2 katakume adoptatu zituen Otsoa Amaren istorioa. Agian norbaitek esan zion inguruan horrelakorik gertatu zela, eta berak hortik istorio amaigabe bat asmatzen zuen. Ipuin kontalaria herriko plazan zegoen harri zapal eta borobil baten gainean esertzen zen, eta segituan inguruko haurrak baita gurasoak ere inguruan esertzen ziren adi-adi, erne bere istorioak entzuteko. Jendea denbora askorekin joaten zen aurretik toki ona harrapatzera. Herrian bazen mutiko bizkor xamar bat eta bere anai txikiak eskutik hartuta ipuin kontalaria zegoen lekuraino joan zen. Baina iritsi zirenean toki guztiak hartuta zeuden, ez zegoen lekurik. Orduan, mutiko bizkorra jendea bultzaka eta bultzaka ipuin kontalaria zegoen tokiraino iritsi nahi zuen. Jendeak porrustaka egiten zion, nora zoaz ez bultza! Baina mutiko bizkorrak jaramonik ez. Azkenean nahiko aurrean eseri zenean, pixka bat aurrera xego beste mutiko bat zegoen, eta ez zion ondo ikusten uzten, eta orduan indarra handiarekin bultza egin zuen. 2 mutikoak erdiburrukan hasi, eta azkenean jendeak herrieta egin zien. Eta herrietarekin batera, ipuin kontalaria zegoen tokitik bota egin zituzten. Mutiko bizkorraren anai txikiek ezagutzen zuten bai ongi nola zen bere anaia, eta eskutik hartu eta etxeruntz abiatu ziren, purrustaka. Hurrengo egunean mutiko bizkorra berriz ere ipuin kontalariaren gana itzuli zen, berak ipuina entzun nahi zuelako. Eta jendeak ipuin kontalariaren ipuina entzuten zegoen, baina begi bat mutiko bizkorraren gainean zuten. Eta ikusi zutenean gerturatzen ari zela, keinu egiten zien kontu zibiltzeko, isilik egoteko. Baina mutiko bizkorra atzekaldetik ipuin kontalariaren gana gerturatu eta hantxe zeukan liburu potolo bat hartu zuen. Liburu horretan ipuin kontalariak kontatzen zituen ipuin guztiak zeuden. Pertsonaia guztiak hortxe bizi ziren. Bai dragoi indartsuak, baita printze ausartak eta mamu izugarriak ere. Denak hortxe bizi ziren. Mutiko azkarrak liburua ireki eta banan horri guztiak puskatzen hasi zen, denak puskatu zituen, eta ipuin kontalaria, ez, mesedez, ez, oiukatu arren, mutiko bizkorrak. Horri guztiak banan puskatzen jarraitu zuen. Horriak puskatzearekin batera, oiuak entzuten ziren, eta bapatean
kristalezko jarroi bat puskatuko balitz bezala entzuten ziren oihuekin nahasturik. Ipuin kontalaria ipuinetako pertsonai gabe geratu zen, eta horregaitik herrialdetik urrun joan behar izan zuten. Herriko jendea oso triste geratu zen, ipuinik gabe geratu ziren. Mutiko bizkorra lasai etxera joan zen, baina etxera iritsi zirenean, hantxe zeuden, bai bere aita, baita bere ama ere, oso azarre, eta herrieta galanta egin zieten biek. Zer uste zuen ba? Aitak esan zion, bere bi eskuekin konpondu beharko zuela ipuina. Eta mutiko bizkorrak arro ezetz esan zion. Gauean, ohean sartu zenean mutiko bizkorra, begiak itxita zituenean, bapatean ahots batzuk entzuten zituen. Zer dira ahots horiek? Puskatu zuen liburuan bizi ziren pertsonaiak ziren. Dragoi indartsuak esaten zion, konpondu zak ipuina, bestela ezingo dugu ipuinetan berriro agertu. Eta mutiko bizkorrak esaten zion, utzi bakean! Eta buelta ematen zuen berriro lo egiteko asmotan. Baina begiak itxita zituelarik, berriro entzuten ziren beste ahots batzuk. Eta oraingoan, mamua zen, mamu izugarri bat, baina izutzen ez zuena. Konpondu ipuina, bestela ezin dut gehiago ipuinetan azaldu. Utzi bakean, esan zion mutikoak, eta beste buelta bat hartu, eta lo egin zuen. Urrengo gaua, luzeagoa izan zen, ez zioten lorik egiten utzi. Hantxe hasi ziren agertzen, printzesa ausarta, errotari magikoa, pertsonai pila bat, ipuinetan agertzen ziren pertsonai guztiak. Eta honela pasa zituen, 7 egunak, denak lorik egin gabe. Azkenean mutikoak honelako begiztulo handiekin lorik egin ezintzuelako, esan zien, ados, konponduko dut ipuina. Eta goizean jaiki zenean, honelaxe egin zuen. Mutiko bizkorraren aitak bazuen tailertxo txiki bat, eta bertan zituen erraminta pilo bat, eta bere laguntzarekin puskatutako ipuina osatzen hasi zen. Orriak banan elkarrekin lotu, denak jarraian jarri, hemendikan itxatxi eta gero inguratzen zuten estalkia jarri zion bai goran eta bai beran. Urrengo udaberrian, ipuin kontalaria berriro herrira itzuli zen. Urte guztian zehar izan zuen aukera ipuin berriak asmatzeko. Eta orain berak ere liburu bat zeukan, baina pixka bat meheagoa. Hantxe idatzi zituen ipuinetako pertsonei batzuen bizitzak. Beti bezala, ipuin kontalaria herriko plazan zegoen harri zapal eta borobiltxoan eseri zen. Eta herriko jendea oso pozik jarri zen, hantxe hasi ziren etortzen denak goxo-goxo, aurrak, gurasoak, denak goxo-goxo eseri ziren ipuin kontalariaren ipuin berriak entzuteko asmotan. Baina gure mutiko bizkorra ere etorri zen, eta jendea beldurtuta begiratu zion. Mesedez, etzazu berriro ere, ipuin kontalariaren ipuina puskatu, ipuini gabe geratuko gara eta. Mutiko bizkorrak ez zuen ezer esan, eta tokirik etzegoenez, zuaitz baten gainera, igo zen. Handik entzun zuen, inoiz entzundako ipuinik ederrena. Urrengo egunean, inor baino lehenago, mutiko bizkorra herriko plazara gerturatu zen. Oraindik ez zen inor etorri, ez da ipuin kontalaria ere.
eta bera hantxe eseri zen, erdi-erdian, zai. Eta pixkanaka denak gerturatu zirenean, baita ipuin kontalaria ere, bere maletatxoatik, konpondutako ipuinen liburua eman zion. Ipuin kontalaria pozik jarri zen, ikusi zuen orriak zabaldu zituenean, hantxe zeudela denak, hantxe zeuden bere pertsonai guztiak, dragoi indartsua, printzesa, ausarta, errotari magikoa, denak hantxe zeuden. Eta ikusi ahal izan zuen, Mutiko Bizkorrak liburua konpontzeaz gain, orrien ertzetan ipuin labur batzuk idatzi zizkiola. Irrifar handi bat eskaini zion ipuin kontalariak Mutiko Bizkorrari. Eta handik aurrera, gure Mutiko Bizkorra izaten zen lehenbizikoa ipuin kontalariaren ipuinak entzuteko prest zegoena. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados? Marraztira! Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapata? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jaitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jaitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Goiarea? Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Puxika! Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Balio du jateko. Balio du ukitzeko.
balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Eskua. Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Gerezia. Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Irratia. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate tximista. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com